Lurda mila bederatzi deun eta laroi emeretzikoa da eta emakumeari sugeak esan zion zure eleberria arrakastatxu Euskal Euskadi Saria merezi izan zuena, zenbait kritikarik eventotzat hartu zuena, eta nola bait esateatik gehi egizpa da, emakumen literatur gintzaren loraldi bat edo ekarri zuena atzetik. Ez agian beragatik, baina bai, historikoki alaxe gertatu zelako, baina handikona urteak dira. Zerk bultzatu zaitu intemperi eza daztera, babes bila. Ez da ez gertatu, nik hau asitan, bestea bukatu nuen erako hau hasita zehon. Zer da orduan oso motela zarela idazten? Ez du dela denborarik. Nik eh, fonologian lan egiten dut, orduan bitarte honetan fonetikazko, fonetika fonologiazko liburu bat atera dut. Eh, zenbait artikulu, eta bar, orain ere fonologiako bat egin behar txandak egin behar ditut, beraz, orain datozen bi urteak edo fonologia asko liburu bat eman goizkio. Hobi bat, beraz, zele. literatura? Ez, baina ez, ez nuke hobi dituko, ez dakit nola, ez zeetik eta jarriko nioken. Gero ipuitxo batzuk atera ditut, eta nik idazten dut, bai motel idazten dut, hori ere bai. Denbora gutxi dut, baina gainera dana egiten dut motel xamar. Esan dezagun, Nobelanetako protagonista Luzia, deitzen dela, eta izkuntzalaria da, eta kontratatu dute Madrilgo talde zientifiko batean sartzeko, neurologo baten aginduetara, Victor izenekoa, eta bere zeregina izango da Eva izeneko neskatila bat, amabi urtekoa, afasikoa dena, itzegin ezin duen neskatila bada, ura zaintzen duen taldeko norbait izatea bera bere, bere ikuspegitik. Hori, argumentua liburu horrena, baina, esango nuke, argumentu hori euki ordez, e, besteren bat, euki balu ere, e, liburuak berdin-berdin funtzionatuko zukeela, hori ez baita mamia, hemen gehiago da, Luziaren adina, berroita marrotetik gorako emakumea, bakarri gelditu dena, gorputza bestelako ari zaion emakumea, bakardadea, olako gaiak dira, novela honetan gehiago, sakontzen dituzunak. Bai, ez dakit. Nik hori ez dakit. Ez duzu beste argumento bat izango balu funtzionatuko lukela, baina behar bada beste argumento batekin nik ezin izango enun idatzi idatzi dudana. Behar, behar bada idazleak behar du argumentua, ez? E, Zeratzeko. Eta beste gaiak dira nolabait sustentarriak, ez da? Nundik Zuke zerbait antolatzen duzunean, zerbait egituratzen duzunean edo eraikitzen duzunean, kasu kasunetan, ez? Nik behintzat behar izaten ditut hiltzeak ari janundik nora eraman eta aipatu dituzun horiek niretzatari importantea dira. Berez, e, novela hasi zenean edo neurologotik hasi zen, esango nuke. Ideia fasiarena bat askatuta, baina niri novela hasten zait kalean bakarrik doan gizon batekin. Eta uste dut hori buka erara Baina euria, eur, edo ez dakit beste nombaiten eragertzen da, baina euria ari dut, gizon bat bakarrik doa kalean gaizki dago norbaiten gana, edo hiltzen ari den norbaiten gana, edo ospital batetarantz. eta Pentsasazu ez? Eta gero, hamala urte, gora bera, daleketep ego hor, eta... Beste gauza deigarri bat egiten da, e, Noski ez da gure gatazka aipatzen hemen, ez da horretaz hitz egiten, baina neskatxo hori afasikoa bada da e, leherketa baten ondorioz, aita amak hiltzen zaizkio, e, ondoko auto batek da egin duelako, eta bera ere e, ba, oso larriki zauritua ateratzen da. Bi puntutan, e, lomelaren bi puntutan, zehazki, aipatzen da, e, leherketa hori gure gatazkaren barruko zerbait dela. E, zergatik gogo hori E, berdin berdin zitekeen gaz e, leherketa bat edo izaten alzen, ez dakit autogaraje batean egon dako, beste nola baiteko leherketa bat izan ordez bai. gure gatazkaren aipamena, ez da? Bueno, ez da ki, leherketa bat izan da, ez dakit gure gatazka alegia eta izan den leher hori pini duena edo ez. Nik al izan banu e, gatazka zidatziko nuen, baino ezin dut, oraindi dibintzat ezin dut, Baina, hau da, nik ez dut idazten gai bat hartu eta honetaz egin behar du novela bat, ez funtzionatzen horrek, ez ipuak egiteko, literaturarako ez funtzionatzen. Osea, lingustikan ba ez da, gai honi buruzko artikulo bat egin godu, gero, ondo edo gaizki ateratzen zaizu, asmatzen duzu edo ez. Baina, badut gogoa, uste dut, badut beharra e, gizaki bezala horretaz, hori ateratzeko, hori lantzeko, baina literaturan ezin dut, ezin izan dut, eta bai, hori izan da, ukitu minimo hori. Laid. Bai, Lucia, bueno, Lucia donostia da, Donostian bizi da, baina lan honekin marrilera joan behar du, behin da berriz, astero juten Laid. da, egun bat gutxienez. Victor donostian jaioa da, baina madrilen bizi da, onker espanago. E, zure pertsonaiek maiz ibiltzen dira, kanpora joan etorrian. Zer da, e, bertan goxo egin ezin da? Ez dakit. bila, zertan da biltza? Euskalo, jakingo gara nuaz nuen idatziko behar bada, ezta? da? nik uste galderak diala hor uzten ditu denak, eta nik ditu denak. Ni ere asko mugitzen naiz, asko, beste batzu baino gutxiago eta beste batzu baino gehiago, ez da? Eta mugimendua egiten zait oso erakargarri eta oso emankor, e, oso iradokitzaile. E, balio dit, balio dit pentsatzeko, balio dit gauzak ateratzeko, balio dit nere barrenean sakontzeko, E, bizitza ematen dit mugimenduak. Eta askotan gertatzen zaile lekuetara iristen naiz zenean kontxo. E, Lasterre iristen naiz dela eta estatu bat betarainoko bidaia izan ez da. Bai, e, tartean egote hori barruan zerbait kilikatzen didan kontua da. Oso novela, <coughs> nio asago nuke, existenzialista iruditu zaigu. E, Gauza, asetuzu, bizitza erdi pasatzen dugu, e, jakin gabe, bizitza erdi pasatzen dugu, hausartu gabe, eta gero hil egiten gara. Esaten duzu, ez dakik zen magarren, horrian, demagon, eta horrek emate dio tonua novelari, ez, neurri handi batean. Bai, ez dakit, nota hon bakar, o, oh, bueno, nota on bakarra ez, baina karreran zehar, nota honena, filosofian atean, nuen, da, inzuzena, eksistenzialismoa bai. e, izan zen, urte hartako gaia asko irakurri genuen. Eta pentsatzen dut, bai, nire barreneko zuloren bat ukitzen duela horrek. Eta benetan pentsatzen dut hori dala, ala dala. Eta oso harri garri gertatzen zait, gero eta aurrera joan urtetan, Pff, zenbat, denbora galtzen degun, txorakeriekin ez da. Kontuatzen zaren edako, nik askotan pentsatzen dut, baina honi ez altzaio inor hil. Ez pelikula bat egin bintzat ikusi. Hau, nera amonak esaten zuen bezala tita batean dihuala, ez da. Eta nik amonari hiri hiltzen nahi zela, esan nio nian, nian bai badakit, esan zian ez ez dakizu, ustezu badakizula, ni naiz hiltzen nahi nik bai daki dela. Eta orduan horrek, bai, nik uste hor, hor badet oso importantea egiten zaidan gauza bat, eta oso impotente sentierazten hau gina. Orduan behar bada horrek ere bultzatzen hau bai ez? Bai, gero, aipatu dugu, emakumea, adineko emakumea, gorputza gorputza bestelakotzen ari zaion emakume hori. Hombra, adineko eh, oraindik. Bueno, adin borobileko, erzan dezago, berroita marrute inguruko emakumea, ez da? Eta eh, narratzaileak eh, puntu batean dio e, eh, sexua, ez Sexuaren garrantzia bai. zari delarik bai. dio sexua, ez? Jaingoikoa izatetik hurbilen jarri gaituen hori eh, seksuari bai. hola esaten dio, eh? Bai. Horrele, leku handia du, eh, nola et gorputzak, seksua bakarrik ez, gorputzak novela honetan. Ja. Nik uste dut hori, eta behar bada, novela irakurri duten ekin hola topoen izan dudanean, eta behar bada emakume irakurle identifikazio maila agian, eh, hau nire interpretazioa horre diteke. Nik uste dut emakumeok, bizi dugun kontu bat hori dela, ezta? gorputzak zenbat ajola duen, ezta? da, gorputzaren urbiltasunak edo urrutitasunak, erakargarritasunak edo ez erakusteak edo ez, estaltzeak oroar, egin eguzti epsia zabaltzen, baina batez ere emakume hona, eta, eta zenbat, horretatik zenbat barneratzen niratzen dugun, ez, gure, gure buruak bizitzea, zenbat dagoen gorputzarekin lotua, eta bestalde, horrein hitz egiten ari garen bezala ere, iruditzen zego gorputza beste zerbait dela, eta hori gara, ez? Deskartesek espalu horren beste berezi kontu hori ezta, horre, eh, azken batian gorputza gara, eta hiltzen den hori ere, zera, eta bere ala sartzen dena, eta... Euskal gizon nahi buruz esaten, esaten duzuna, esaten duzu, zahartzean gehi jaten dugula, gehi egi edaten dugula eta ez garela bat ere apaintzen. Bai, igual exageratu esan da, baina ez dago erabate egitik urruti ez da. Bai, nik uste dut guk oroar gehiagik gaten dugula eta gehiagik daten dugula, baina hori nola kulturaren ez dakizertara igo dugun, ba, bedenkatu egin dugu ez da, Lehenbeste gauza batzu bedenkatzen genituen eta orain hori. Eta paintzearena behar bada, kontua da ez tala saia, kera, pentsatu nune behar bada, hegoaldeko ez hitz egin beharko nuke zehazki, iparraldeko asalbatu beharko nituzke, gehiago asalbatzen baitira, baina orduan pentsatu nuna. Kasualitatea izango da, baina duela bi aste, miren aur mea behu kigen duen hemen, kristalesko begi bat bere, bere noelarekin. Eta esan dezagun gaia berdintxua duzuen nolabait, e, ba, emakumea adindua, e, bueno, irtetzen ari dena e, gizon batekiko arremanetik, bakarrik sentitzen dena, liburu irakurri duzu. Zeren, iruditzen baitzait, eta ala aitortu zigun e, Mirena aurrek, autofikzioa zela berea, bete-betean eta gehiago auto baino, ez da? Zure kasuan ere, forma, duk desberdina izan agatik, ardezakegu naiz eta evidentki e, e, fikzioa gehiago izan autoa baino. Ni hor gehiago esan galdu egiten ez da, kritikoa galdu egiten hau horretan. Nik ez nuke auto hartuko horrela, historia ulertuta, ze gaina peligrosoa da. Ez du, irakurle askok pentsatzen dute, nola emakumea da, hitz egiten, ez da zunitz egiten, ez dakit, ki, toguita, bosgarren mendeko torero batez, ez da, edo emezortzi garren mendeko misiolari batez, pentsatzen dute, benetan zure diarioa e, egunkari atera duzula, eta galdetzen dizkizute oso harri garria dien gauzak, eta ez, irakurre jakinak, eta enik aurreko, ez pedut honekin ez azerretzea, baina aurreko nobelarekin atxekaben batera izan, baina benetan zu irakasle izan, adibidez galdera hori egiten dira zu. Miren agurrenan eri e, ez dakit gustatu zaidan, eta honekin zutezan da, zaidan egin gustatu. Zer, dana ez da pasatzen gustatu ez gustatu baetik nahi eta ez, ezta? da. Baina iritsi zait, bum, barrura ino, ez? E, harrapatu arrapatu nahu, ez dakizu, golatu batek arrapatzen zaitunean, eta zilipurdik jartzen zaitu nean, ez dezu nean e, menperatzen, ez da. Eta hori izugarri eskartzen dut, eta iruditzen zait merezimendu handia duela alde horretatik, ezta? E, oso indartsua iruditu zait, utzi benetan miresgarri edo ditu zait. Utzi dardarka. Pasarte batzuetan batez ere, leku batzuetan arna sartzen usten dizu, baina badaude lerro batzuk, ez du bali irakurtzeko oeratzeako horrek, e, eta alde horretatik edutu zait idazle bezala eta horregen duela apostu, hausarta, eta... Baina badu zurearekin antzeko tasuna gaiari dago hori eh? iziazukatuko? Badakizu ez iruditzen, baina behar badada nola aldez aurretik esan zidaten hori, Horren bila irakurri nuen eta orduan ez horren besterako iruditu da. Filme bat ondoi jartzen dizuten egin bezala, zaizula horren besterako iruditzen, ezta? Oroar bai, noski, adinak antzeko adira, emakumeak, emakumetik. Eta hori oso nabarmena gertatzen da eta gertatzen zaizue. Emakumeak, emakumetik idaztea, ezta? Eta oso ituta gaude gizonak gizonet, gizonan genuen gizonatik asita idaz. Te, ez da, ze kantariak eta esateute bai, inspirazio bat ez da gizor, eta neskak, eta momentu horretan atera zaitu. Ze, zuzean neska, ez da. Eta hori unibertsala da, eta hor ez da Ez zaitu horren besteako iruditu hori bai, funtzean hori du, baina orraino.: Erki, Lourdes, bukatzeko intemperiez, babesbila, bila, esplikatu harko dugu izen zehatz hau, Intemperies, ba, intemperies egia izan, aspalditxo ez novela sinuenean, orduan athas bezalako zerbait nukean buruan, baino intemperies e, nik uste dut bastersean marraitorriz itzaidala, horrela, latinez, e, zebaten batek izan, nola jarri dauzu izena gaztelaniaz, ez latina dala. Iruitz zitzai itzaidalako, bat latinez egotea guztatu egiten zait, ez dakit ondo zergatik, ez nizuke igual puntu gola letraua dauka ez da, baino... bai, lanean eta nola erabiltzen ditugun latinka da, eta ematen dela kutsu naftalin asko bat eh? behar bada. Eta ondo zetorki dan, eh? ondo gelditze zitzaidan dan kontatu nahi nuereako, eta baliozian aurrera egiteko, eta babes bile egia esan azken orduko kontua izan da. Eh? Hor eh, editoriak eh, pixkatxo bat galdetu zidan. Ola utziko da zuen, ez besterik gabe, Gainera, e, e gaztelanea esatera berria zen. E, intemperia liburua ez da, eta... Zan, ba, ez dauket beste remei horiek, ez zindet aldatu, aspalditik dauket. Eta hola egun baten bizikleta ninoela, klak, etorri zitzaidan babes bila hori, lan handia eman godi dana, itzultzeko orduan. Ezkerrik asko Lourdes Oinierra, alatxe ez egitu, eta Ez daitezela, ama lau pasatu urrengo bitarte. bitarte. Eben duzu, intemperiez, babes bila, erein etxearen eskutik. Orduan hasi bide zitzaion gustatzen emakume eura. Orduan eman zion agian Viktorrek baimena horretarako bere buruari. Gustatzen hasi bide zitzaion. Gustatzen edo bestelako irudi bat hartzen beintzat hobea, irudi obea. Gogoratzen baita nola hasieran, Lucia, klinikara eritsi zenean, ez hitzaion batera atsegin gertatu. Behar bada momentu txarrean iritsi zelako. Behar bada neurologoek ez dituztelako hizkuntzalariak oso gogoko. Ez direlako hizkuntzalaritzaz fidatzen. Auskalo zergatik. Agian politegia iruditu zitzaiolako.